Ni ordurako jaioan egon, hauxe da suertea, hauxe. Arratsaldeon hemen frontoian ze indarreta ze klase. Gaur da ostiral iluntzea ta elkartu gera olaxe. Gure parean egongo dira dozena entzule pase. Gaurko saioan egongo gera familian bezelaxe. Bat edo zazpi etorri diren guri ez zaigu ajola. Bertso pelotak nola piztuta jarriko digun odola. Gorritan hemen Iñaki dugu eta Arkaitz esnaola. Saketik ere errebotean sartu dezakete gola. Ustez zuentzat semaforoa gaur nahiko gorri dagola. Atzelaria eneko dugu ta Hernaniarra ara. Sasoiko dago bukatu baita jasagardo temporada. Ta Iker berriz ni bezelaxe Añorgako semea da. Urdinen alde